Ezkerrik asko mainguruan parte hartu duzuen guztioi, edarra izan da benetan, esperientzietatik e, jaso dugun azta, bukatu behar dugu, bai, e, berandu egin zaigu gainera, eta, bueno, intentzoa da, eskuntza beti da intentzoa, beti, danok. nok, eskuntza da humanoa, eta hemen borbor ikusten dugu hau, ez da, baina e, momentu, nik esango nuke historiko hauetan, nik baimena eskatu diote hemen jefari, behari, lau ideia botatzeko, e, bueno, tokatzen zaigulako bizkat borobiltzea gaurko eguna, ez? Gauza asko esan dia, gauza zaharrak e, zarrak eta berriak, bai, eta batzuk oso inspiratzaileak, e, ontze bertan entzun ditugu nahin bat eta hainbat bat e, praktika adibidez, ez? Baina nik ikusi ditut elementu batzuk komunak ponentzia guztietan eta diskurtso guztietan eta, eta oiek e, azpimarratu nahiko nituzke, bai. Eta bat e, bereziki da, e, Eduardo kekarri duen, bueno, Eduardo du irakurketa dekonstruktibo bat, ez da? E, e aldi berian, txostenaren inguruan eta niri asko gustatu zait, bai, azpimarra jarri duelako horrez, da? Baina, e, importantena da, berak esan duena, eta da, e, gizarte ereduaren garrantziaz hitz egin behar duguna. Eze gizarte eredu nahi dugun gure herri honen etorkizunerako eta hor hor fokalizatu behar ditugu lagore energiak. Eta, bueno, hitz egin du politikoaz eta e, pertenentziaz. Nik usat hemen pertenentzia hitza oso importantia da. Ez berdintasun, ez berdintasunak. E, hori errespetatuz. Badago beste ideia bat, bere ponentzian atara nahi dudana eta da baloren transmisioa hori bai dala beste elementu komun bat eta asko zaindu behar duguna. Eh? Eta hor, eh, asko kezkatzen dagoen gai bat eraldaketa teknologikoarena. Bai? Eta hitz egin du polarizazioaz, gaur egun, eta bereziki gai honetan, segregazioaz ari garenean, ari garenean eh, oso polarizatuta daudelako begiradak. Horregin behar dugu, azpimarra bat Bai? E, irugarren ideia, maigainan jarren nahi dudana, gaur entzundakoaren arira da e, kolaborazioa, kooperazioa, eta bereziki administrazio ezberdinen artean, asko kostatzen zaigu. Eta nik horren lekuko naiz, asko kostatzen da elkarrekin lan egitea. Baina egiten ari gara, momentuanetan, esperientzia, eta hor, bueno, elu jarrek hainbat eh, eta hainbat adibide dauzkazta, da, egiten ari gara, eraikitzen ari gara, Eta ari gara, gara momentuanetan begiradak biltzen, Esperientzia oso arrakastatzuekin gainera, eta korapiatzuak aldi berean, baina uzartak izan behar gara. Eta nik ustot bai ikusten dut, itunaren prozesuan adibidez ez, eta orain e, proiektuaren e, prozesuan ere, e, momentu batean alertak sortu dira honen inguruan, eskumenak eskumen, gauza asko egin daitezke, eta hori ikusten ari gara, gauza asko egin daitezkela. Beraz, positiboak izan gaitezen. Eta e, beste ideia bat, Xavier, atua, hasi ospartu. Mm? E, zure e, aurkezpenean, nik faltan bota dut gauza bat. Bai? Ez kritikatu behar dut zerbait, esan duzu nahi nengor. dute. <laughs> e, badago gai bat, eta e, eiderrek ekarri, e, ekarri digu oso esperientzia txikia, baina polita. Eh? txiki batean, impactua handikoa gainera, ez? Eta euskararen bueltan gauza simple batekin zenbat gauza lor daitezken, ez da? Koesiorako, hain zuzen, bai? Eta ez duzu aipatu, ez azpi azpimarratu askotan gure sola saldietan, eh, eta berriro mai gainean jarri duguna zure marko horretan, bai? Ze garrantzitsua dan hezkuntza proiektu sendoak izatea ikastetxe guzti guzti guztietan. Segregacióaren, inguru, garenean la importancia de los proyectos educativos. Los catalanes hablabais de los imán que a mí no me gustaba mucho el, el término, pero hablamos de los proyectos que tienen que ser buenos en todos los centros educativos, ¿no? Y de ahí se hablaba también y hablaba eh, Juanjo de, la, eh, bueno, de los proyectos, y de las intervenciones pedagógicas, ¿no? Que hay que reforzar más recursos, pero con buenas intervenciones pedagógicas. Ahorita de dala escapatú, Marco Ez dira bakarrik neurri zuzentzaileak, baizik eta proiektu onak, bikainak eta bikaintasuna ekitatearekin batera, bai? Eta e, bukatzeko, ba, esan behar dut, ba, ba gaur asko ikasi dudala. Horrela da, beti ikasten dugulako zerbait, ezta. Eta importantena da, e, daukagun erronka itun soziala lortzeko, ze hau da itun sozialaren zati bat, beste pauzu bat, eta jarraitu behar dugu lanean, Eta joan e, Juan Jokerea aipatu du e, zuen dekretoa Katalunian, ez da? Ba nola, jauzi bat eukindu zuen hor, azkenengo bi hiru urteetan bereziki dekretu berriarekin. Nik esango nuke, azkenengo bi urteet urteak izan dira nire bizitzako urterik intentzuenak. Eta izan ditut intentzuak, eh? aurretik ere bai. Azkenengo bi urteak. Pandemiatik haratago, bai? Eta oso epe laburrean saiatu garela, bentsat saiatu, E, ez dakit zer lortuko dugu nepe luzean, baina zaiatu garela gauzak aldatzen eta norma edo araudi berri batzuk martzan jartzen, eta admizioari buruz, arbideari buruz, e, bazuek egin dozuen jauzi hori, ez da, admisioa eta, eta, planifikazioa ustartuz, e, urrengo pauzua hori izango da gure kasuan. E, ustarketa hori eta e, neurri e, berriekin eta indartzuekin e, etorri behar gara. Beraz, gure mezua hezkuntza zaietik da jarraitu behar dugulanean, lanean, lan izugarria daukagu aurretik, baina zuen, zuen laguntza behar beharrezkoa dala. Eta mila, mila ezker, e, eh, hartu dozuen, parte hartu duzuen guztioi, etorri zareten guztioi larun bat honetan, eta eusko ikaskuntzako lantalde osoari. Ezkerrik asko eta ondo-ondo bizi. Bueno, asko, begonia, ni labur labur. Neri bakarra tokatzen saidana da zuei eskerrak ematea. Eskerrak ematea gaur etortzeagatik, eskerrak ematea prozesu osoan parte hartzeagatik, lantaldeari bere babesagatik eta Euskik askuntzaren aldetik esan, hau guretzat mugarri badala, baina hasiera markatzen dabe mugarri bat mugarria garrantzitsua dira, batez ere mendietan ez da, lainoak eta gertzen direnean, ba, iparra ez galtzeko. Iparra hori deron artean definitu beharko dugu, lentaziokera ipatu du da, begirada estrategiko partekatu bat euki behar dugu, tokiari ikasu egin, eta eusko ikaskuntza beti gongo da prest, eundu beharreko soruak euntzen laguntzeko. De bak, barreneko kumea izan da, disparate bat izango dut, baina trokelik ez dago. <laughs> Trokelak ez digu erantzuna emango, eta denon artean, pieza komplexuei forma emateko bideak eh, topatu beharko ditugula. Eta besterik ez, e, eh, uste dut egun intentxo izan dela, jasotako guztia beti esaten dut, eta ez da, ez da esate bat, Eh, jasotakoa orain dikan ez da mantenduko dugu, gaur pildora sakon asko jaso ditu, informazio ere, datua jaso ditu, eta denak, bueno, pieza komplexu hori sortzeko elementuak izango dira. Eskerrik asko eta zuentzako batxalo eroat.